Koloretako monstrua, koronabirusa. Kaixo lagunak, zer moduz zaudete? Zuek ere etxetik atera ezinik? Ez dute zer ulertzen, nahastuta nago. Zer gertatzen zaizu, monstro? Ez duzu ulertzen. Lasai, azalduko dizut. Gure planetara birus bat iritsi da, eta birus honi asko gustatzen zaio bidaiatzea. Eta badakizu nola izena duen? Koronavirus. Koronavirusa naiz, eta dena gaixorik jartzea nahi dut. Horregatik, denak etxean geratu behar gara. Baina, ezingo ditut nire lagunak ikusi. Ez egon triste, birusa laster joango da. Gainera, aitatxo eta amatxorekin oso ongi pasako duzu. Egia da, izugarrizko poza eman didazu. Beraiek ere, etxean gelditu behar dira. Eta nire lagunak nirekin haserretzen badira, beraiekin ez jolasteagatik? Ez izan beldurrik, beraiek ere ezin dira eta etxetik atera. Lasaitu egingo naiz. Laster, koronavirusa joan egingo da. Lasai, monstro, gutxien espero duzunean, zure lagunekin jolastuko zara berriro. Eta maitasun asko emango diezu. Eta horrela, denek batera, hortzadarraren distira ikusiko dugu.